eman zuen aditzera epaimahaiak Aintzane Pujanaren erailketaren inguruan hartutako erabakia. Hala, auziperatutako 2 pertsonak erruduntzat jo dituzten arren, ezarri dieten zigorraldia ezberdina izan da. Gizonezkoarentzat, espetxealdi iraunkor berrikusgarria ezarri dute epaimahaiko kideek, baina emakumearentzat aldiz, 20 urtez ospitale psikiatriko batean sartzea eta 10 urteko espetxealdia. Eguerdion. Donostiako udalak ez di utziko kaleko afari solidarioak taldeko bolondresei janaria banatzen jarraitzea Egiako auzoan. Atzo gauean eman zien udaltzaingoak banaketa jasotzen den tokian bertaratuta direktu horren berri. Orain arte udalak baimentazitoa eman digu. Jakin baitzekien afariak ematen genituela eta udalarekin hainbat alditan bildu garelako gaia hitz egiteko. Gaur arte ez digute eragozpenik jarri. Gaur ez dakit zergatik. Elkartasuna ezin daiteke delitu izan, beraz alde neurrian ez gera eserita geratuko. EH Bildu eta EAJ euren berritze prozesuetan murgilduta dabiltza. Atzo aurkeztu zuen koalizio subiranistak publikoki bere ponentzia politikoa zein abenduaren 21 arte osatzeko epea duten. Jeltzalei dagokienez berriz, Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko zuzendaritzetako hautagaien izenak ezagutzera eman dira jada. Eguerdion guztioi. Ordu 2:02 biren honetan emango diogu hasiera gaurko albistegiari. Atzo arratsaldean aurkeztu zuen EH Bildu Bilbon bere ponentzia politikoaren aurkezpen publikoa. Ekitaldian, koalizio subiranistako koordinatzaile nagusia den Arnaldo Otegik Euskal Herriaren estatus politikoen inguruan mintzatu zen. Otegiren esanetan, ezinbestekoa da nazio izaera aitortzea, baita estatuarekin dagoen harremana nabarmen aldatzea ere. Herri proiektu bat, estatus politiko berri bat adosteko, zabala izan behar dela hori, baina bi oinarri horietan oinarritu egin behar dela. Nazio bagara eta jendeak bozkatzen duna errespetatu behar da. Eta zentzu horretan uste dut oso interesgarria den garai historiko batetara heltzen ari garela, eta herri honek aukera hori aprobetxatu behar dula. EAJ-ko lurralde zuzendaritza berrien aukeraketa prozesuaren aferan, hautagaitzetarako izen berriak azaleratuz doaz. Hala, Jone Berriozabal, Inigo Ansola eta Maria Eugenia Arrizabalaga izango dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan alderdiak proposatutako hautagai ofizialak urrenez urren. Hala ere, tokiko asanbladek ere egin dituzte euren proposamenak, Gorka Urtaran Araban, David Salinas Bizkaian eta Eneko Goia Gipuzkoan hain zuzen ere. Mila 1979ko urriaren 25ean sinatu zen Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dagoen Gernikako estatutua. 55. urteurrena gora aipatzeko asmoz, bai PSek eta baita PPek ere ekitaldiak gauzatu zituzten atzo. PSek eta PPek Gernikako estatutuaren 55. urteurrena ospatu dute asteazken honetan Donostian eta Gasteizen egindako ekitaldietan. PSek Donostiako Miramar jauregian ospatu du ekitaldia.
Bertan izan dira kontseilari sozialistak, legebiltzar taldeko kideak eta beste hainbat kargu instituzional. PSeko idazkari nagusiak Eneko Anduezak gehieneko handiko estatutu itun handi bat egiteko aukera azpimarratu du ekitaldian emandako hitzaldian eta nortasunaren gaia estatutuarentzako mehatxua dela adierazi du bertan. El Partido Socialista de Euskadi tiene muy claro que estamos ante una gran oportunidad para hacer posible un gran pacto estatutario. Un pacto que una y que no divida. Un pacto de grandes mayorías que represente a la pluralidad del país. Pero como siempre que se les plantea este dilema, anteponen sus obsesiones identitarias, su sociedad monocolor, a una sociedad abierta en la que quepan todos los colores y también todas las maneras de sentirse una u otra cosa. Alderdi Popularrak bestalde Gasteizen ospatu du ekitaldia. Bertan Javier de Andrés, Euskadiko PPko presidenteak autogobernuaren kudeaketa okerra salatu du, estatutu berri baten beharra aldarrikatuz. Estatutu berri bat behar dugu. Pertsonengan pentsatzen duena, eta ez hauzturan eta zatiketan. Eskerrik asko. EAJ eta EH Bilduk ez dute agerraldirik egin estatutuaren urteurrenaren harira. Izan ere, Maria Ubarretxena Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak estatutua onartu eta 45 urtera 29 transferentzia bete gabe jarraitzen dutela deitoratu du. Datorren hilabetean hasiko da 2019an Bilbon Voxen aurka gertatutako protesten inguruko epaiketa. Alderdi ultraeskuindarrak Atxurin hauteskunde ekitaldi bat gauzatu zuen eta hainbat herritarrek berau gaitzetsi nahi izan zuten. Fiskaltzak 7 eta 14 hilabete arteko espetxe zigorra eskatu du auziperatuentzat, Voxek aldiz 4 eta 8 urte artekoa ustezko gorroto delituaren argudiopean. Ernaiko 123 kidek jasotako isunen eta horren harira abiatuko duten epaiketa prozesuaren inguruko xehetasunak eman zituen atzo goizean Bilbon gazte antolakundeak. Prozesu judizialaren hasiera data ere jakinarazi zuten, azaroaren 28an izango baita. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailaren aurka abiatu duen prozesu judizialaren xehetasunak eman ditu Ernaik asteazken honetan. Gogoratu dezagun pasaden maiatzean antolakundeko 100 kide baino gehiagoren aurka izunak jarri zituela Segurtasun Sailak 2023ko irailean 2 protesta ekimenetan identifikatu ostean. Esaten dugu desproportzionala eta arbitrarioa izan dela gure aurkako isun hauen prozesua, ohikoa izaten delako horrelako egoeretan prozesu judizialak abiatzea. Kasu hauetan epaiketa bat egoten da, frogak aurkezten dira eta horren ostean heltzen da epaia. Gure kasuan berriz, Segurtasun Sailak berak erabaki du zein motatako isunak nor isundu eta hauen prezioak zeintzuk izango diren. Horregatik esaten dugu erabat bidegabea eta desproportzionala izaten ari dela Ernairen aurka abiatu duten operazioa. Segurtasun Sailaren helburua Ernai ekonomikoki itoz, politikoki desagerraraztea dela nabarmendu dute, eta azken urteotan hainbat kolektiboren aurkako jazarpen estrategia baten barruan kokatu dute. Badela, bestelako Euskal Herri baten alde lanean ari garenon aurkako errepresio kasu bat. Kasu honetan, Ernairen aurkakoa izan da, baina helburua gazteria independentista osoa jopuntuan jartzea. Ernaik ezinbestekotzat jo nahi izan du egoera horri neurria hartzea, eta isunen aurkako helegiteak aurkeztea eta prozesu judiziala abiaraztea erabaki dute. Borroka bide horretan aurrera egiten jarraitzea dagokigu. Eta bide horretan kapitulo berri bat zabaltzera goaz, hain zuzen ere, azaroaren 28an epaitegietan zabaltzera goazen prozesu judizialaren bitartez. Horiek horrela Gasteizko administrazioarekiko auzietako epaitegian izango da lehen epaiketa, eta autu politikoa dela azpimarratu dute. Azkenik adierazi dute, hurrengo hilabeteetan Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak bere burua defendatu beharko duela. Aitortza berezia egin nahi dizuegu, 4 hilabete hauetan zehar ekarpena egin duzuen kide guztien. Donostiako udalak debekua ezarri die kaleko afari solidarioak taldeko bolondresei egian.
Hala, astelehen gauean herritar talde batek segurtasun ezaz salatzeko eurek afariak banatzen zituzten tokiaren parean gertatutako iskanbilen ostean, ezingo dituzte afari gehiago banatu auzo horretan, bai ordea, Amaran eta Aldezarrean. Erakunde solidarioak agerraldia deitu du gaur arratsalderako. Donostiako udalak kaleko afari solidarioak debekatzea erabaki duela salatu dute kaseko kideek. Bartartu du erabakia udalak eta udaltzaingoaren bidez ahoz jakinarazi zien ekintzaileei. Orain arte udalak baimentazitoa eman digu. Jakin baitzekien afariak ematen genituela eta udalarekin hainbat alditan bildu garelako gaia hitz egiteko. Gaur arte ez digute eragozpenik jarri. Gaur ez dakit zergatik. Kartasuna ezin daiteke delitu izan, beraz alde neurrian ez gera eseritak geratuko. Hiru txuloko hitzak jakinarazi duenez, udalak segurtasun arazorik ez egoteko debekatu ditu afariak egia auzoan eta bere horretan mantendu da. Guk hori jarraipena egin diogu eta orain arte ez dugu eskua sartu zegatik arrazoia ez da baimena balin badaukan edo ez balin badaukan. Arrazoia da, esandakua da, segurtasuneko arrazoia. Horregatik, orain arte segurtasuneko arrazoia ikusita eta ikusita nola junden, orain da momentua, erabaki dugu orain dela momentua aplikatzeko erabaki hau. Aurreko egunetan Alderdi Popularreko kideak batu zituen elkarretaratzearen eta tentsio momentuen ondotik debekatu ditu udalak, afarien banaketa eta delinkuentzia lotu zituen elkarretaratzeak. Donostian jarraiki, Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko auzian, epaimahaiak hartu du jada erabakia. Astearte eguerdian elkartu eta atzo arratsaldean jakinarazi zuten deliberamendua. Bi auziperatuak erduntzat jo dituzte hala, baina gizonezkoari soilik ezarri diote espetxealdi iraunkor berrikusgarria betetzeko zigorra. Kabia Gipuzkoako Foru Aldundiaren erakunde autonomoan egindako 34 posturako lan deialdia baliogabetu du Donostiako auzitegi batek euskara eskakizuna dela eta. Aldundiak jakinarazi du jada helegitea aurkeztuko duela. Kabia Gipuzkoako Foru Aldundiako erakunde autonomoak egindako 34 plaza berriren deialdia bertan behera uzteko agindua eman du Donostiako epaitegiak. Euskara jakiteko beharrezkotasunak enplegu publikoa lortzeko oinarrizko eskubidea urratzen dutela argudiatuz. Donostiako epaitegi batek, Kabia erakundeko hizkuntza eskakizunak neurriz kanpokotzat jo ditu, bi langilek salaketa jarri ostean. Erakundeak B2 zein B1 maila eskatu izan ohi ditu kudeatzen dituen egoitza gehienetan. Horrela, epaileak Kabiak 2022an onartutako 54 zaindari egonkortzeko deialdia baliogabetu du. Epailearen esanetan, euskararen erabilera maximizatzeko lehentasun horrek lan eskubideen urraketa dakar, lanpostu batzuetan hizkuntzak gehiegizko garrantzia duela adieraziz. Erakundeak euskararen aurkako oldarraldi judizialaren baitan kokatu du auzia, hainbat izan direlarik euskararen aurkako sententziak salatzeko egindako mobilizazioak. Besteak beste 2023ko azaroaren 4ean Bilbon egindakoa. Epaileak beraldetik lan deialdian euskara maila jakin bat eskatzea, hizkuntzaren normalizazioa lortzeko modu bakarra ez dela azpimarratu du. Mugikortasunarekin, leku aldatzekin edota formakuntzak eskainiz ere hori lortu daitekela aitortuz. Euskara eskakizuna udaltzain berrien erdiei soilik ezarriko die Getxok.
EAJak, PSek eta PPek adostu dute 10 udaltzain kontratatzea eta udalak soilik 5 ezarriko die hizkuntza eskakizuna. Palestinako osasunetxeen eta bertako langileen egoera salatu eta euren babesa erakusteko asmoz, elkarretaratzeak gauzatu dituzte gaur goizean Nafarroako ospitalean eta Lurraldeko osasun zentroetan. Iruñeko Printzipe de Diana ospitalean izan da Irune Errejano. Nafarroako osasun etxeetako eta ospitaleko langileak kaleratera dira Palestinako osasun egoera zalatzeko. Hainbat elkarretaratze egin dituzte goizean zehar osasun etxe ezberdinetan, baita Printzipe de Dianako ospitalean ere. Palestinako osasun langileak sufritzen duten egoera salatzeaz gain, berehalako suetena, laguntza humanitarioa eta sanitarioa Palestina osora sartzea, osasun azpigiturak eta bertako langileak erabat errespetatzea, nazioarteko zuzenbideak eskatzen duen moduan, eta Israelekin maila guztietan harremanak haustea eta bereziki Israelekin osasun arloko merkataritza harremanak haustea eskatu dute. Suetenerako Nafarroko osasun plataformak elkarretaratze gehiago egin ditu ostegun honetan, osasunbidean Nafarroko osasun zerbitzuko osasun zentroetan, Palestinari elkartasuna adierazteko. Protestetan, Nafasek berehalako sueten askatu du eskualdean. Nazioarteko araudia eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa errespetatzea, eta babesa eman die, gatazkagatik muturreko baldintzetan lan egiten duten Palestinako osasun arloko kideei. Urriaren 10etik iparraldean dagoen guztia zuntzitzen ari dira, eta iparraldeko 3 ospitalei, Kamalatban, Ospital Indonesio eta Ospital Al-Auda, ebakuatzeko abisua eman diete. Baina denok dakigunez ezin dugu ospitale bat ebakuatu gaixo kritiko eta gutuak eramateko beste ospitaleri gabe. Eta bai jakina, Israelek ere badaki. Badaki gaixo horiek guztiak eriotzetara kondenatzen dela, eta horixe bilatzen dute. Hain zuzen ere. Salatu dutenez, bertako osasun langileak lanez gainezka daude. Haien pazientekiko maitasunaren adibide ematen. Duintasun profesional masiboaren adibide gisa. Hortaz, berehalako sueten askatu dute. Baita laguntza humanitarioare. Sueten iraunkorra. Laguntza humanitarioa eta sanitarioa Palestina osora sartzea. Osasun azpegiturak eta bertako langileak erabat errespetatzea, nazioarteko zuzenbideak eskatzen duen moduan. Israelekin maila guztietan harremanak haustea, eta bereziki Israelekin osasun arloko merkataritza harremanak haustea, batez ere Teba markarekin. Azkenik giza eskubideen defentsarekin duen konpromisoa eta gatazkan konponbide baketsu eta bidezkoa lortu arte, elkartasunekintzak egiten jarraitzeko prestasuna berretsi dute. Araban, 50 suhiltzaile kaleratuko dituzte datorren azaroan. Izan ere, 2022ko oposaketa gainditutako pertsonek lortutako postuetan hasiko dira lanean, prestakuntza prozesua amaitu ostean. Azaroaren 3 izango da Arabako hainbat suhiltzaileen laneko azken eguna. Asteazkenetik aurrera 2022ko oposizioak gainditutakoek haien prestakuntzaldia amaitu ondoren Arabako 50 suhiltzaile ingururen plazak betetzera pasako dira. Urteak lanean daramatzaten foru suhiltzaileen lan esperientzia eta prestakuntzak kontuan izan gabe. 2022ko lan eskaintza publikoak eztabaida handia sortu zuen jendartean,
114 plaza ziren eskaintzen zirenak eta lan eskaintza publikoetara aurkeztutako 1400 pertsonetatik 278 gainditu zituzten. Hau horrela, frogak pasaturiko 174 zuhiltzaile lanposturik gabe geratu ziren, aldi baterako lanpoltsan sartuz. Langileek bitarteko egoeran zaudela eta lan kontratu mugagabeak zirela aitortu dute. 2022an sindikatu zein zuhiltzaileek Arkaute Akademiak diseinatutako lan eskaintza publikoko modeloa kritikatu zuten, alde psikoteknikoa, alde teorikoa baino gehiago sustatzen zuela salatuz. Lan eskaintza publikoak errekurtso judizialen eta epai kontraesankorren ondorioz 2 urte daramatza geldirik. 2016tik hitzarmenik gabeko 180 langileko plantillarekin, ELA sindikatuak erantzunkizunak hartzeko eta konponbideak eskaintzeko eskatu die Arkauteko Akademiari eta Aldundiari. Izagaien etorkizuna arriskuan jartzen ari direla adierazi du gainera sindikatuak. Hainbat izan dira zuhiltzaileek Gasteizen egindako manifestazioak. Plantilla handitzea, lan hitzarmen batera iristea, zerbitzuko zuzendari kudeatzaileak kargua uztea eta kudeaketa eredua erabat aldatzea dira langileek aldarrikatu izan dutena. Bozento taldeak Zamudioko errotatiban lanean dabiltzan 70 pertsona kaleratu nahi dituela salatu dute ELAK eta Comisiones Obrerasek. Guztira, 129 lagunek osatzen dute Komeko Grafiko Norte enpresako plantilla, baina enplegu erregulazio espediente bat dela eta aipaturiko 70 langileak kalera bota nahi dituzte. Nazioartean, Amerikako Estatu Batuetako presidentetza hauteskunden kanpaina azken txanpan da. Azaroaren 5 da bozka eguna eta bi hautagaiek elkarri botatako hitzak gogortu egin dira azken orduotan. Hala, Kamala Harrisek Donald Trumpi faxista deitoratu dio CNN telebista kateko foro batean. Trumpek berriz, Harrisek alkohola eta bestelako droga kontsumitu ditzakela planteatu du mitin batean. He said he wanted generals like Adolf Hitler had. It is deeply troubling and incredibly dangerous that Donald Trump would invoke Adolf Hitler. We will make America strong again. We will make America proud again. We will make America safe again. And we will make America great again. Frantzian, Avignongo zigor auzitegian deklaratu zuen atzo Giselle Pellicotek bera hamarkada batez bortxatzegatik Dominique Pellicot senarraren eta dozenaka gizonen aurkako epaiketan. 71 urteko emakumeak argi utzi nahi izan zuen gizarte aldatzeko balio nahi duela auzia. Irailaren 2an hasi zen epaiketa eta abenduaren 20an gauzatuko dute ebazpena. Kulturan, Donostiara gerturatuko gara, gaur goizean aurkeztu baitute Tabakaleran Gabriel Txaile artista argentinarraren inguruko erakusketa. Bertan izan da Udane Arbeo. Tabakalerak erakusketa berria inauguratu du, eginez aldatu ginen izenburupean Gabriel Txaile artista argentinarraren obrak bildu dituzte. Txillidaren mendeurrenean kokatzen da erakusketa hau, batez ere Txailek eskulturak egiten dituelako eta bertan bere nortasuna ikus dezakegu baita zenbait autoerretratu. Gabriel Txaile bera, Argentinatik datorren artista gaztea dela esan dezakegu, ez? 40 urte dauzka. Nazioarteko proiektzio handia dauka, naiz eta gaztea izan, batez ere orain dela 2 urte Veneziako bienalean horrelako eskultura monumental hauek aurkeztu zituen eta arrakasta handia izan zuen, oihartzun handia izan zuen eta horrela eman zuen bere burua eta bere lana ezagutzera. Aste honetan, Jofe abeslariarekin arituko da solasean Koldo Otamendi musika zuzenean saioan. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Igotz Mendez ezagutuko dugu. Jofe bezala toleratzen den artista irundarra. Publiko zabalak 2020 urte inguruan ezagutu bazuen ere, urte batzu lehenago hasi zen errima eta erritmoak sortzen.
2016 urte inguruan. Rapetik zetorren eta bere lehen kantak rap giroetan etorri ziren. Denborarekin bere musika paleta zabaltzen joan da. Gaur egun musika urbanoa deritzon estilora gerturatuz. Horren barnean, rapa, trapa, reggaetoia eta bestelako musikaerak sartzen direlarik. Izan ere, Hoffek berak aipatu digu, ez duela gustoko bere musikaera etiketa bakar batean sartzea. Musika maite du, sorkuntza maite du, eta hortik aurrera ateratzen dena. Aipatu bezala 2016 urte inguruan hasi zen musika sortzen. Gerora, Chill Mafiaren orbitan egon zen, kolektiboko parte aktiboa izaki. Hala ere, bere bidean sakondu izan du beti, Hoffe izenpean. Joven lehendakari kantuari esker, fokoak bereganatu zituen, eta jendea arreta jarri zuen Hofferengan. Izan ere, garai beretsuan argitaratu zen Barkatu izeneko kanta, Chill Mafia taldeak egindako kantu kolektiboa, non beste artisten artean Hoffere azaltzen zen bere barrak kantatzen. Sarean hainbat kantu zintzilikatu bazituen ere, esan daiteke Hofferen musika bidea bi diskoekin abiatzen da. Bata bestaren segida, amodioa eta amorrua. Bi disko horietan biltzen dira Hofferen kantu nagusiak, eta zuzeneko kantu zerrenda ere bi diskoei tiraka egiten du. Musika sortzeko 440 egitasmoko kideak ditu alboan, Marcos eta Xabi, eta gaur egun hirukotea laukote bilakatu da Jangitz baterijolearen sarrerarekin. Azken 2 urtetan 80 kontzertutik gora eskaini ditu Hoffe bandak, eta bide horretan Euskal Herrian ez ezik, Estatu Espainolera eta hainbat hirietara iritsi dira. Lehen aipatu bezala elektronikatik egiten ditu kantua Hoffek, eta izan ere, beraiek ere horrela definitzen dute beraien musika, ordenagailuarekin egindako musika. Hortik aurrera, esan bezala bide guztiak zabalik. Abesteko era oldarkorra du Hoffek, eta aldi berean melodikoa eta goxoa. Postpunkak garrantzi handia du bere musika bidean, eta jarrera ere punkia da erabat. Gazteleraz idazten du nagusiki Hoffek, baina euskeraz egindako barra batzuk ere baditu. Bide horretan hainbat kolaborazio egin ditu hainbat taldeekin, eta hor bai euskera da nagusi. Merina Gris, Tok, La Brava, La Elite edo Laien Ziarterekin batera egin izan ditu kantuak, eta bertan ikusten da Hoffe artistak esperimentatzeko eta jolasteko dituen gogoak. Musika zuzenean telebista saiorako egindako elkarrizketa Iruñeko kaleetan egin genuen. Jarauta kaletik abiatu ginen, eta bertatik bere musika bidea ezagutzeko aukera izan genuen. Lehen pausoak, lehen kontzertuak, lehen doinuak eta zuzeneko emanaldiak gaur egun. Epe laburrean atsedenaldi bat hartuko du Hoffe egitasmoak. Berriz ere kantu berria konposatzeko laboratoriora sartuko da taldea, eta hortaz 440 ere zerikusi handi izango du. Azken boladan, gorakadoa gurean musika urbanoa deritzon tendentzia hau. Chill Mafiak zabaldu zuen atea, eta atorretatik dozenak egitasmo interesgarri sortu dira. Musikalki, beste giro batzuetara bideratuz gaur egungo musika estena. Horrela bada, ostegun honetan, 11 telebistan, musika zuzenean telebista saioa ikusteko aukera izango duzue, gabeko 10 aurrera. Bertan, protagonista, Hoffe, Iruña zaharretik. Gainera, nahieran ikusteko aukera izango da ere 11.eus atari digitalean, bai eta sarean, YouTube eta bestelako kanaletan ere. Zuretzat gordeak ditut, egun kontu, mila kantu. No te andes por las ramas, aunque seas tan mona. Les gusto a tus gurazos, le encanto a tu amona. Guraldetik besterik ez. Gogoratu, 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Ondo izan eta bihar arte.